Gaur, Ainhoa Jauregi elkarrizketatuko dugu. Ainhoa aktoresa ezaguna da, eta orain irakaslea da Kontxa eskolan. Zergatik zara aktorea? Askotan ere buruari galdera berdin egiten dio. Baina, beti gustatu zaitzat, txikitatik, eta aukera hori egin nun, eta benetan asko gustatzen zait. Ez dakit zergatik, baina asko gustatzen zait. Zenbat denbora daramazun lan horretan? 12 urte, 13 urte gutxi gora dela, antzerki egiten. Pelikulak egin dituzu, zeintzuk? Pelikula bakarren, Zigortzainak. Noiz hasi zinengoen kalen lan egiten? Duela 3 urte. Kar pertsonaia izatea gustatu zaizu? Bai, oso pertsonai jatorra da, baina zuzena da, nahiko serioa, eta 3 urte hauetan oso irrifarra gutxi egin du, oso farra gutxi egin du. Agian nobe pasatzen duzu pertsonai batekin pixka bat dinamikoagoa, alaiagoa, baina, bai, gustatzen zait pertsonaia eta ondo pasatu dugu, elkarrekin ondo konpondu gara. Zer duzu nahiago, aktore edo alderen lana? Betidanik egin izan ditut biak batera. Ze normalean antzerkiarekin lan asko egiten da, baina gero zaila da hortikan bizitzea. Orduan beti egin izan dut antzerkia eta irakaskuntza ez eskolatan, baina bai antzerkiko klaseak ematen, edo euskerakoak, edo plastikakoak, edo dena delakoak. Beraz, beti biak batera egin ditut eta gustoko ditut biak. Zergatik orain andereño zara? Gustatzen zaidarako, andereño izatea. Eskerrik asko gure galderak erantzutagatik, ondo paso eta suerte. Eskerrik asko zu.